Aniztasun demokratikoaren aurkako gurutzada baten aurrean gaude. Atarrabian egun hauetan gertatu dena, frontoiko, Euskal Herriko ezkutuarekin gertatu dena, Navarra Sumaren bultzadaz eta Nafarroko administrazio auzitegiaren erabakiarekin, horren adibide bat besterik ez da. Euskararen kontra, euskal kulturaren kontra eta oro har euskal kutsua daukan edozerren kontra ari dira sektore politiko eta judizial jakin batzuk. Horren aurrean, gaurkoan Atarrabitik esan nahi diegu, bai Atarrabian eta bai Nafarroa osoan sinbol horiek euskal nortasuna geure sentitzen dugun milaka garela Nafarrak eta Atarrabiarrak. Momentu honetan bi eztabaida garrantzitsu ditugu mai gainean, bata bizikidetza planarena da. Bizikidetza plan horri begira galdetu egiten dugu ia nolako bizikidetza eraiki daitekeen ukazioaren bidez, inposizioaren bidez, sinboloak ukatuz eta zapalduz, nolako bizikidetza eraiki daitekeen sinboloen kudeak eta demokratikorik egin gabe, eta hori da hain zuzen Nafarroako bizikidetza planerako egin dugun proposamenetako bat. Bigarren eztabaida garrantzitsu bat ere badago, eta bada orain dela 40 urte onartu zen Lorafna, onartu zen Nafarroko hobekuntzaren inguruan eztabaida sozial eta politikoa badugula mai gainean. Orain dela 40 urte eliteek hartu zuten erabakia, Nafar jendarteari inposatu ziotena, inolako erreferendumik egiteko aukerarik eman gabe, eta azken batean eta neurri handi batean Nafarroa gainontzeko euskal lurraldeetatik aldentzeko hartu zen erabaki hori. Horren aurrean eta 40 urte beranduago bada momentua bide demokratikoak irekitzeko eta Nafarrok subjektu politiko moduan erabaki dezagun bai estatuarekin nahi dugun harremana eta baita euskal lurraldeekin ere, baita gainontzeko euskal lurraldeekin ere. Kontestu honetan eta testu inguru honetan argi eta garbi esan behar dugu, lanean jarraituko dugula EH Bildutik, euskararen alde, euskal kulturaren alde eta lanean jarraituko dugula Nafarroa demokratikoa eraikitzeko. Eta baita pertsona aske eta berdinen euskal errepublika sortzeko, eraikitzeko. Eta horretarako apirilaren 17an aberrieguna ospatuko dugu Iruña. Eta inkisidore lanak egiten ari direnen aurrean, Ana Beltranek aurreko gunean esaten zuen, Nafarroa ez dela inongo euskal nazioaren parte, hoiei guztiei argi eta ozen esango diegu, milaka euskal herritar bilduko garela Iruñean, apirilaren 17an, manifestazio erraldoi batean, goizeko 12etan Golemetatik aterako den manifestazio horretan, esateko hemen gaudela, lanean jarraituko dugula euskal errepublika sortu arte. Beraz, dei egiten diogu, erantzun irmoa emateko Nafar jendarteari.